Felix Azurmendi Urretxun jaioa, gaztea zela seminarioan sartu eta elizgizon egin zen. Hainbat herriko elizetan egonda, artikuluan hitz idatzi ditu eta proiektu honbren drogekiko menpekotasuna dutenei laguntzen aritu da. Gaur egun Azkoitiko apaiza da. Fede giroan jaio eta fede giroan ezitua izan naiz. Eta gaina etxean nik fededun, ezola, tradizio utziz fededun zirenak, baizik fededun jarrera sakonekoak izan ditut nire aurrekoak. Aurreneko oroimena daukat nire amona, zuek amama, ez da nola esaten dezuten, amama esango dezute. Bai, fededuna handia zan oizko fededuna, ez, handia. Eta gero nire gurasoak, eta berez etxean, fedegiro batean jaiota ezitua. Eta gero eskolarare, lasailetarreta, papar zuriak esaten di hemen, herrian, lasailetarra eta junitzan da, nire, klaro, fedegiroan da. Gero seminariora, eta han ere, klaro, fedegiroan da. Osea, nire, horrek ez du esan nahi, nik ez dudala bizi izan nire fede krisia. Hau da, momentu bat beti iritsi behar du, jasotako fede hori, norberak bere buruari galdetzen diona, eta ni zergatik sinistu behar detau. Nik nire buruari genion galdera, etzan ni zergatik sinistu behar detau. Nire ziketan esan zieten beti zuk maitatu egin behar dezu. Eta momentu batean, iritsi nintzen, nire buruari galdetzen ni zergatik maitatu behar dut. Zetik, horren beste ia ikasian egon, mazazpimezortzi urtekin, maitasunak beti ditu bere ondoren zailak, onartu behar direnak, eta ni zergatik maitatu behar dut. Maitasuna, niri erakusitako maitasuna azken batean zen besteen zamak ere eta sufrimentuak norberaren zetartzea eta laguntzea. Orduan, ni zergatik sufrimen hori izan den nire krisia, nola baita izan da, fedearen personalizazio, norbere ganatze hori, momentu hori, mazazpimezortzi urtekin izan zen. Eta, bueno, orduan, eman nun, ez da, nire fede ez da tradizioz hartutako fede bat, besterik gabez fede personala da. Anekdota batekin behin gaztetalde bat, sendotzarako apuntatu ziren, herri txiki baten. Zertik etorri zete sendotza hartzea, o eskatzea? Horrena harrituta gelditu zen ere galderakin. Zertik galdetzen du, no? Aurrena esan zuten, fededuna geralako. Eta esan nien, baina fededunako daukagu fedearen monopolioa. Musulmanak ere fededuna dira, eta budistako, hinduistak ere fededuna dira, eta fedea ez da gure... Igual behar da erligiosoak dira, fedea eta erligioa badu bereizketa bat. Baina, en fin, fedea, nik gaur egun, Azkoitin musulmana daude, mezkita dago, nola esango dut, gu gara fededun bakarrak, ez. Oain, bereiztu egin behar da, ez da. Gazte horiei, eta orduan zer da, kristau izatea zer da, esan nien orduan da, maitatzea, esan zuten. Orduan, gauz bera esan nien. Orduan gu daukagu maitasunaren monopolioa, bestek ez aldute maitatzen, sinisten ez dutena. Haiek ere, sinisten dute, maitatzen dute. Eta azkenean esan zidaten, pentsatuz, nik hori pentsatuko nula. Ez da izango mesata jutea, behaiek. Eta esan nien, ez. Hori ere bai, mesata jutea ere bada, kristau izatea, baina ez da hori ez. Ez, kristau izatea da kristogan sinistea. Guretzat, kristau fedea, Jesus da. Jesus da. Eta bere evangelioa. Eta gero, egongo dira, mila gauza. Baina, kristau fedea ez da moral bat, ez da doktrina bat, ez da ideologia bat, ez Jesus da. Eta gure bereizitasuna hori da. Eta ni
nik neronek, fededuna baldin naiz. Bueno, aurren esango nuke, religioso baldin naiz, fededuna baldin naiz, kristau baldin naiz, Jesusen gati da. Bestela, uste dut, ez nitzakele izango, ez religioso eta ez fededuna. Osea, Jesusen gatik naiz. Uste dut hori, hor dago bereizketa. Zer da Jesusen bereizketa? Eske, nik, beste batzuk igual, ez da izango duten, baina nik sinisten dut, jangoikoan sinisten dut, jangoikori gurutzen hiltzalako, bestela ez nuke sinistuko. Ez. Zati, horren beste jende sufritzen ikusi, horren beste jende hiltzen ikusi, oin bertan, ez da, itxatxo, Mediterranean, zenbat itotzen dira, zenbat gozeik haidien hiltzen, Sirian gertatzen, osea, desastre, gure munduko desastreak ikusi eta jainkoan sinistu. Ez baldin bada, bera, gu bezala, gurutzean hil baldin bada, Eta nik horregatik Jesusengan sinisten dut, eta jangoiko gan ere bai, baina Jesusengatik. Horregatik, bestela, bueno, jangoiko zeruan dagoen, jangoiko batola difusoa, nik ez sinisten. Eliz gizona izan arren eta Elizak ekarritako onurak ospatu arren, Felixek Elizako zenbait sektorei jaurre egin die behin baina gehiagotan. Besteak beste, Jose Arregiren alde egin zuen honek Vatikanoaren aurka egin ostean. Beitu, nik Elizan botereak ez ditut onartzen. Hortik hasteko. Ezin dut onartu Elizan batek pentsatzea, Elizan nerea da. Eta nik agintzen dut, eta hau egin behar dezu, eta beste egin behar dezu, eta gauzak hola dira. Eta botere horren araberan gauzak manejatu bere. Ni hori ezin dut onartu, alde batetik behar bada askatasunaren da demokraziaren sena dudalako. Ezta. Baina batez ere, baita ere, Jesuseri begiratu eta evangelio irakurri eta hor, Jesusek esan zitunen alderantzizkoak dira. Eta orduan nik hori ezin dut onartu. Eta adibidez, Jose Arregien kasuaiak aipatu duzun, nik ezin dut onartu inork debekatzea, ez da egin nola esan, teologo batek egin behar duena pentsatzea. Eta bere pentsakera eta bere fedea eta kulturarekin elkarrizketan jartzea. Eta hori batek esatea hori zuk ezin dezu egin, hori zuk gaizki egin dezu. Ez dut esan nahi, nik ere gogoeta egiten dut, eta segurona egiten ditudan gogoeta guztiak ez dira zuzenak eta egiak. Baina askatasun eduki behar dut gogoeta egiteko. Zein ekendu behar dine gogoeta hori? Alegin hori. Orduan, Josei hori kentzea, eta esatea ez zu, zuk ezin dezu erakusi zu. Ezin dugu Joseek esaten ditun gauz guzti bedeinkatu, baina askatasuna eman pentsatzeko eta hori nola ez. Eta hori bezala, nik Elizan asko estimatzen dudalako Eliza, noski, paisa naiz. Eliza ez da hori. Eliza da, beste goz bada. Zenide elkartasun bada. Gotzai batzuk esango dute, ez da demokrazia bat. Ez, askoz gehiago da. Demokrazia bat, baina askoz gehiago da. Zenide elkartasuna. Eta zenide elkartasunean demokrazia ere sartzen da. Elkarrizketa eta... Demokraziaz mintzo da Felix, baina diktadura urteak ere gertutik ezagutu ditu. Lehen esan dizuet, pixkate hori, ni gaztetxo bat, mila bederatzen da irrogeita sortzi garrenean, nik 18 urte nitun, urte bereziak izan ziren hori, eta hemen ebai, hemen ebai, Euskal Herrian ere bai, erabeharrakuntza hori, eta erabeharrikuntzaren beharra, eta beste frankismoa zegoen, beste herri bat nahi gendula, askatasuna, eta Eliza ez Eliz tradizional hori, espiritualista hori, gauz bada espiritualtasuna, eta beste gauz bada espiritualista izatea. Osea, hori genduken barruan sartuta, eta orduan nik galdetu ziaten zu, zergatik izan nahi dezu apaiz, Eliza eraberritzeko. Elizaren eraberritzearen zerbitzuan. Bestela ez.
Eta hori daukat nik oso barruan sartuta. Baina Elizak bere baitan, zango dugu, bazeukan estatuto hori, eta askatasun bizka gehiago. Eta horren euskal kulturari nik uste Elizak mersede handi bat egin ziola maila hortan. Eta orduan, klaro, horixe esan dudan bezala, beste hainbat, Elizaren baitan da. Baina, ni guatzen ez doka mairu izan zen, adibidez, ez doka mairu, ez da. Izan zen euskal kulturaren abesti eta, eraberritze mogimentu bat, ez da. Ez doka mairu, Lourdes Iriondo eta hori denak, ni oroitzen naiz, ni seminarioan egon da, seminarioko antzoki batean egite zituzten bere ensaioak. Elizaren baita. Eta hori izan zen movimentu berritzailea. Ricardo Arregik izate zuen Euskaldun, fededun, hori ez du hausi da, hori ez da. Euskal Herria oso religiosoa izan da, eta oso kristaua, esango dut kakotxen artean. Zatik, zer da oso fededun da, oso kristau izatea, begirada kritiko bat behar dugu. Baina kulturalki eta gizarte bezala, soziologikoki, herri kristau bat izan da hau. Eta orduan, Euskalduna, fededuna, nola ez ba. Baina hori hausi egin zan, sekularizazioekin nabar, Euskaldun, fededunez, Ricardo Arregi eta hauek, eta Xavier Lete eta Arze eta Hasieran horiek hausi zuten hori. Gero, egia da, Xavier Lete adibidez, eta Arze eta horiek federa itzuli zirela berriro, baina hausi egin zuten federekin da, Elizarekin da bar. Orduan, gaur ezin da hori lotu, Euskalduna, fededuna derri horrez, ez, gaur askatasunez bakoiak bere aukera gartzen ditu, eta ez da lehengo kontue, sekularizazioa, baina hori Europa mailan esan genizan, Europa kristaua izan zan, tradizio, eta kultura, eta balore, bai, baina gaur egun, nahi duenak bada, eta besteak ez dira, eta dago sekularizazioa, eta modernidadea, eta postmodernidadea, eta hori denak sartu dira, eta anistasuna handia da, gure herrian. Santa Teresa Jesusenak, abildako Teresa handiak, nakume benetan handiak, esatezun, behar ditugu lagunak, babestuko gaituztenak, gara izail hauetan, jakinduri handia zuten lehengo hauek ere, eta hori izaten du behar, Claro, bere garaia, 16. gizaldia, gizalde kritiko bat zan, gurea iruditzen zaigu, gure mundu berri bat deskubritu, Europa gerra zatituta, protesta, Lutero, ez da, gure zan, eta, claro, tiempos recios, esaten behar, tiempos recios, da, orduan, hace falta amigos que nos hagan espaldas. Zuek zailago daukazute, zuek gazten artean girorik ez dezute gauza hauetarako. Baina guk bai, orduan oraindik gaztek, nik gaztek gaur egun zuek esan beharko zen dukete, baina gaztek hainbat gauzetan uste despistatuta daudela o erabilita. Orduan ez, kezka eta sensibilia handia zeon, 17-18 urtekin. Giro politikoa eta dana zan, giroa zan ezberdina. Oain postmodernidadean gaude, orduan zan modernidadearen, kompromisoaren indarra. Orduan, horrek laguntzezun. Arkitzea beste gazte batzuk, kezkarriak eta borrukalariak, eta orduan horrek laguntzezun giro hortan sartzea. Eta gero, esan dizuen, ni zergatik maitatu behar dut. Asunto hori izan ez da, total gero azkenean hiltzea izta ikeindako sufrimentu guztik hemen batengatik hauin, bestengatik urain, eta sufritu, besten zamak hartu, eta azkenean hilda lurrazpi eta ez da, hori izan zan, eta hor ere Jesusen gan arkitu nuen nik nire erantzuna, ez da, zan, eske,
bestela ez dago irten bideik. Zer nire buruari, ez dago beste irten bideik. Baina, Jesus hori lehendikan ezagutzen, non, klaro. Baina han askitu nun argia, Ez que bestela, honek ez du irterarik. Orduan, Jesus bezala bai, nahiz eta sufritu bizitza eman, en fin, dana, gero badakigu, hau ez da hemen ezerezean bukatzen, baizik bizitza betean, ez da. Orduan, bueno, mundu ontako azken batean, urte batzuk dira. Ez asko. Bueno, bada. Hombre, noski. Hori gazte batek esan behar du, bada, nola ez. Ni nire adinean esan behar dut, bueno, bada, dudi gabe, baina gero hori, denborakin ikusten da, bueno, azken batean, hobe da bizitza ondo gastatzea, ez da, mereziduna.